guzti iritsi zaigu azken kaxa hartu eta Bixidura diseinu grafiko enpresa batera egingo dugu bisita. Estetikaren lagun izateak, besteak beste zaporeen eta gauza elegante lagun izatea ere badakar, eta ikusiko dugu nola hemen lanean dabileneko Salaberriak kafe paletu duen bere burua eta eguneroko kapitxo hortatik bizimodu bat edo plazer iturri bat nola deskubritu duen. Jon Martin. Bueno, gaur kafe batzuk dastatzeko aukera neukan, hemen biali digute Kafexi kafe markatik zenbait kafe, eta, bueno, lehenengo kamerara erakutsiko dugu, nola datozen. Iepa. Eta, gero, a ber, lehenengo komentarioa, ez dakit, badakazun preferentziaik jatorriai dagokionez. Ez jo, nik asko behitzen jatorriai, bai nondik eta torrean hori bai, mino altura imaten nik garrantzi gehixo. Alturai. Konturatu naz, geho eta altura altuagoan jasotako aliak gehiago gustatzen nautela. Bai. Ez dakit zertikan. Ja hemen dakat, oxigeno gutxillo, Vale, esango nuke bi jatorri errepikatu egiten diela. Guatemala da hau, ez da? Bai. Guatemala Piedra Negra eta Guatemala Jabiru. 1500 metrota hartua. Bai. Hemen ez dugu ikusten. Ez doa garbi. Eta hemen Peru. 1900, iaia 2000 metrotan, hau ni baino gora iritsi da. Dauka jantorri da, Bai. Sopolita. Bai, diseinatzaileen dejeak ere izango dira, ez? Ez dakit, lehenbiziko aldia da ikusten dutena kafia, poltsa transparente batin. Aha. Eta, bai, kuriosoa da. Bai, ardotan eluke hon behar, ez? Ez. Transparenten. Ez. Ez dugu esan, baina kafetan afizionatu izateaz gain, ardotan ere Kafia, pixkat badakigu. bai. Gauza honak, bizitzako gauza honen Bai. zale. Bai. Ba ez dakit, izenak baten alde edo zehatzen zaitun, inklinatzen noten zakiun, edo... Ez, printzipio zeo zain. Edozein. Probatuko dugu, lehenbizi, ez? Venga, honek atentzio ditu izu. Bai, gustatu ino. Vale. Orduan, Momentutxo bat. nahi gusten zaiana da, usaitzea, ez dakit, aroma hutsetik zuk sumatzen dituzun notak, edo gero zaporetan. Zaporetan nabaritzen da gehiago, nik bai bintzat, aromak deskartatzeko bari joit. Ja, usai txarra badu, erre usaia, bai gehiagi erretako ale batzuk, hau, horrek oso itxura hona du. Esango nuke, hola, azken aldian ikusi ditudan eta digan, desente tostatua da, hola, desente tostatuago, azken aldian hartu ditudanak baino. Bai. Ez da torrefakto zea hoi, errea ikusten dien batzuk. Ez, oik horribilia, ja. Azukria erretzen dara, Oiek dira normalian hartzen ditugun kafiak. Auta afizionatz, kafe hau eta afizionatziak oidaka, geho zein tabernata junta, txarretik oso txarreako zea hortan muitzen dila denak. Ez do, kafe espezialidade batea juten baldin maza, ordu mai. Eta guk beti olako bilatu zentxugu. Oso ale txikila, batzuk badia ale handixiagoak juztenak, ezakit Afrikarrak dino, baude batzuk dila ale handixiagoak gukin. Konparatuko dugu beste batekin, Guatemalatik Perura. Hauek. Txoin, bigarren aldiz ez dugu ingo duzea. Inozenta da. Bai, bazakan. Hau gorde dezakegu. Sondo. Hoi igual libratzeik bado, baina. Hau beltzago? Ba, bai. Eta esango nuke... Beltzago, Bai. A ber, kamarara hurbilduta pixka bat. Hemen daukagu kafe batzuk. Eta hemen, bai, hau beltzago. Nik esan dut, bestia nahiko tostatu eritzen zitzaiala, pixka bat gehiago.
Vale, hau hoixe da. Ostras, bueno. Bai, usaia badu tostatua xeagoana, Bai. Manzana asada, cereza eta azúcar rubia. Hoi interesgarria izaten da, ze notak jartzen juzten behaiek, osea, nota zaporianak. Ze geho, saiatzen zabi oiko hilatzen eta manzana asada, ez dakit, igual bai, Sagar konpota, ez? Bai. Anixatu bat, bezala daka. Ez du jartzen. Bai, ez dakit. Hinojo edo lako bat harrapatzen dionik. Eta azkena, Guatemala, Jabiru. Bueno. Jabiru, Jabiru. Diseina polita da, Bai. Honek usai gutxio. Eta ez dakit ez den, are beltzago. Antzeko. Tarteko zerbait esango nuke, No, alia handixiagoa. Bai. Hau, pixka eta handiagoa. Oso interesgarria da isteko, hau izorratu dugun hau, mantentzia, ze, aldiro kafe gutxi erabiltzen bada, hobeto konservatzen da. Bestela egiten da oksidatu kafea. Osak, etxean pote bat erekita... Beti indugun hoi, berez, ez da interesgarria. Badaude pote batzuk, zierre hermetikoa dutenak, hauek egiten dutena da, bazio bat. Kafe aliak erabiltzen juzu, eta gero ja, haizia guzti jatetzen. Gimnasioko zaratenik. Bai, ez, txingak. Vale, beste gauza garrantzitsu bat konturatu geana, eta hori bai kafetegietan ondo egiten dutela, da momentuan xehetzea alia. Bai, guk alakarri dugu hemen, hauek, honenak. Xehetzeko makina pila bat daude, merkatuan prezio desberdinetakoak, normalin onak dinak desente balio dute, honek ez dakit, 300 eurola baliotu. Bai, eta zer du? Zeramikazko... Bai, konikoa da, zeramikazkoa, zu posible zu regulatu kafe espresso bat iteko erabiltzen da oso ehotze fina, ia hola pintatzeko modun. Eta geho adibidez, cold brew edo deitzen zaiona hauzen dena filtratzen, horrek oso ale, ia infusio bat itxega bezala. Orduan, honek aukera ematen du, 0-tik 11araino. Osea, oso finetik oso lodiraino. Batzu badaude espresoako, espreski, intako makinak. Orduan, guk etxean abartu genuen, bakarrik espresoako erabiltzen da, bino, bintzak kalidade bat emate izu. Osea, zuen etxean espreso hartzen da. Edo, ebakila. Bino, espreso batetik hasitako ebakila. Bai, nik espreso. Espreso batentzako ehotziko balio duen makina batek ingozatu bestia. Askotan beste bat ez da iristen hain hauts bihurtzea. Osea, honek bertxun moliniluk, oso indartsuak izan behar dute, lortzeko illa bi molinillo junto daudenak, goikoa eta bekoa, hain junto daude, hortik pasatzia hautsa hoi da honek behar duna. Piskat flojo xo jartzen mazu, lodixio ingo du, eta hemen automatiko. Hola moitzen dugu, eta nik regulatua dakat, eta nakan. Hala ere, esan diazua, aitortu diazua aurretikan, egunerokoan, ez dezula, zea guzti hau, infrastruktura hau erabiltzen, superautomatiko bat dakazula, ez? Momentuan beak xehetu, eta horrek ere eukiko du bere xehetzeko zea, baina akaso ez dizu alako krema edo... Badaude, gaur egun superautomatiko oso onak daude, bertan ila olako bat dakatenak, guk olako bat dugu hain, orduan atetzen du, ja perfecto, kafetera bertan iteko. Beste batzuk daude, ez dutenak ehotzen, orduan zuk bai berko zen dukela olako bat. Alik eta hobena, geomakina horrei, venga, kafea iteko bakarra guzteko. Tabernetako kasua, Bai, ehotu eta kafeteran jarri. Gaur justu karri dut relikia hau, hau kafetera bada, bale? Estralurtarrena... Hala ematen du. Illuminatien zea bat ematen du. Rock markakoa da, hau honek kriston xarma du, eta etxian erabiltzen da, ila
ritual bat bezala. Osea, bakizu, zure 10 minutuk, seguraski hartu beharko txuzula, kafe bat nahi bazu, kondiziotakoa. Vale. Eta nahi badu... Bai, bat inberko dugu, ni kuriosia dakat. Vale, lehenbiziko gauza egiten dutena da, 18 gramo kafe, ale, pixatu. Vale. Vale? 18 gramo pixatzeko, potua zeron jarri, eta... A ber, eskua zenbateraino hartu da gazu nahi karnizeko. Hau 13 terdi, a ber. 13,3. Eta, venga, 17, eta 18,1, bale? Bueno, hau dugunean, normalin poltxatan, energia estatikoa sortzen da. Orduan, ur pixkat, hola, botzen jogu, eta honek iten jona da, energia estatikoa kendu. Zertako ez gelditzeko molinilloan barruan kafia. Hor bota dugu, eta honek azpian bere potua du, imanakin, eta eotu ingo behar. Beak esaten du, edo... Bea bukatuko du, edo 30 segundota jarria do. Ja, ez da bukatu du, orduan gelditzen dugu. Honek balio du, azken hautsak, osea, azken, bera eroitzeko. Eta hemen ikusten dugu, haindik badula energia estatikoa, ez dugu hain bestek endo. Bai? Bai. Peatu bezala izan da, eta hoi hola da, osea, hoi kentzen jogu urakin normalin. Bale, beste berezitasun bat, hauk ezaguna dia, bino, hau da tipikoa erabiltzen dena, eta hau da nude, edo, bueno, biluztua, ez? Honek kafia denetik botako digu. Eta berez, hau erabiltzen da espezialidadeko kafetegitan. Bio, konparatzeko makina hau oso txikia da, hau da beste makina normal batena, bai? Honek espresoako bakarra balio du. Honek ez zaitu ingo edo bi kafe edo bat, ez, hau da espreso bat, zure 18 gramukin, berez posibleko genuke hau pixatu eta kafia gehitu eta 18 gramo emango lituzke. Orduan, kafia botako dugu honea, hortako aldetara ez eroitzeko txapeloi jartzen dugu. Iten dugu berdindu, bale? Eta tanpeatu, dela pixkat. Bai. Prentsatzearena, esan dute, zea bat da, denak daude ados prentsatu behar dela eta hola, edo... Guk ez badugu prentsatzen, ura oso azkar pasatzen da kafetik. Bai, orduan, urtsuagoa izango zen kafia. Prentsatzen badugu, gehiago kostako zaio, eta orduan zapore gehiago atekotxu, berriz gure katilloa eroi arte. Hola jarri genezake, mino, hau filtro hau jartzen jogu, ze eroitzen den ura zabalduko da denetik, orduan denetik jetxiko da, eta ez bakarrik erditikan. Orduan, haure jarriko jogu, eta hortxe. Oan, faltako litzakena da ura bota, karri ingo dut, ura berotzen du. Ura irakiteko katxarro batekin, berez 86 grado eta esaten da, baina ez da hola jarko, honek dula minutu bat irakin du. Bete, besuak zabalduta ura eroitzen da honea. Eta hoxe izango litzake, gure kafia.
bere krema eta guzi. Erra. Eotu berria, eta prentxatu berria. A ber. Usaia goxua. Oain da Espainiak erratzen jiten momentua. Bai. Ni gaina, oire igual sakrilegioa da, baina kafea nahiko hotza hartzekoana, bai. Hor baude pertsonak, botatzen dutela laba sabel barrua. Bai. Hemen ez dugun nahin, eta berez gomendatzen dena da, lehenbizi, ura bakarra pasa, bai? Hemengo azero hau dena zehatzeko, berotzeko ja. Temperatura bat hartzen du. Bai. Kafetegitan ikusiko zute, ura imaten jotela lehenbizi, ur pixkat jaisten da, eta geho jartzen dute kafea. Normalian... Denak ez dute egiten. Nino berez da, ja berotzen da, orduan ura pastekun ez da oztutzen. 86ra jaisten da, eta... Oso nago. Badik sagar konpota. Etzea tarapatzen. Honek etzin, ez? Ontakoa da, ez? Modern coffee. Oso goxua. Modern coffee, spoke singly, good coffee. Bueno. Oso goxua. Gero egoten dira puntuazioak. Bai, intensidadian baitan, esaten duko. Ikusi dit rankina, eta normalian, salgai ikusi jutenak, 80tik gehiena zaitzea, ikusi duten 88 edo, akaso? Bai, ez dakit. Osa, ardua bezala, Parker gia bezala. Bai, ez dakit. Eta kao, dakazunean zenbaki hori esan dut zenbaki hartu nadakana. Zai, ni behintzat bilatzen nahi naiz, azidez gutxien duten kafea. Eta kontuatzen honek ere, azidez adakala. Osa, hori da, kafe, esango genuke, normaletik, espezialidadeko kafera pasatzen azenean, sumatu dudan salta ondina, ez? Bai. Espero nun, zerbait gozua, bueno, lehenengo eta behin, azukre gabe hartzen hasi naiz, goatzen naiz. Bai, leheno azukreakin. Bueno, bai. Eta hoen dikan ere etxetik kanpo hartzen baldin badut azukreakin hartzen dut. Eta etxetik kanpo askotan ebakia hartzen dut. Osa, bizkat eskutatzen du. Eta ospitaleko kafe makinan, kaputxinoa. Bai. Eta saiatzen ga kafeai alde gehienak entzen. Zaporeak entzen, eske, egila da kafetik gehien interesaren zailan zatea kafeina dela, askotan. Bale. Gurasotasunak bestiak beste hori daka. Lo gaizki egiten hasten zea eta behar dezutxute hori zuen zuen orain nire neurona akzioa. Sumatzen duk. Etzakit, egunean bai, sumatzeit. Nik ez dit sumatzen. Eta hoi etzekit hona txarra den. Ikara pasagatzuk, Ja, konfiantza. Berdin da. Hoi da, ardu hartu ba genu betzena. Vale. Bueno, hau bukatuko dugu. Bai. Goxua. Urrengoa gehiagoan, Vale. Bestia probatuko dugu. Oso ondo. Aurrekoan duda bat gelditu zait, hemen jartzen du Blackberry, alegia masusta. Bai. Prune, ez dakitela zer den. Eta Purple Grape, alegia match, bueno, eta Kakao Nips. Arandanoa izango da? Igual. Eta Kakao Nips, kakaoaren zatiak izango dira, pipitak. Kao, pentsatzen jartzen baldin baza, masusta, gozotik badakate, matxek bai, garbi, baina kakaoa bea, kakaoa eta txokolatea askotan hasten dugu, kakaoa arron azidua da. Orduan, kafearen, hori, ni zalantza dakat ez otena bilen, existitzen ez den. Zerbaiten bila. Bai. Bueno. Honek oso usai ona daka. Bitu eta pixua ere gehiago, Bai? Bai. Osak, ale bakoitzak pixu gehiago. Bai. Humedatuago egon daiteke akaso? Bai, ez dakit esaten. Bueno, handiagoa zela esan dugu. Ez dute hainbeste guk kafea tostatzen dugunean,
evaporatu egiten da hor dakan ura, eta gutxi pixatzen du. Auskalo. Hau txurilena da, igual, irutan. Bueno, holaxe. Diseinuai dagokionez, oso ilustratzaile zera da. Bai, pegatina bada, denek poltsa oso antzeko erabiltzen dute, txuril hau. Horren gainean imprimatzea gasto behitxo. Guk erabiltzen dugun kafia sakonakoa da, Irunen tostatzeute, lagunak jugu, eta egia esan oso ongi tostatzen dute, behaiek ekartzen dute beti Etiopiatik hartzen badute, hango emakumeen aldeko tribu batek lantzen duen, holako gauzatan fijatzen dira, eta behaiek egiten dute tostatu. Mino ez edo nola, dakate makina bat, grafiko guztiak kontrolatzen dituzte, ni anean nintzen behin 2 ordu behaiekin izketan, bagenurako proiektu bat, igual Himalaiatik kafia ekarrita hemen tostatu, zean oso gaizki tostatzen dute. Eta hortan gaude, eta esplikatu zigun, labia jartzen bazu, ez dakit, guk labia jartzen dugu oilaskoa egiteko 180ra, oilaskoa sartzen dugun momentu hortan, ja labia 140ra jetxi da, ze iriki dugu oilaskoa hotza sartu, ez dakit, orduan, kafiakin berdin. Orduan, grafiko hoitan kontrolatzen dute, tuestia hasieran zenbaten, gero zenbatea igo, gero jetxi ez dakit, eta esakto. Eta orduan, astero egiten dute zea bat, tueste bat, eta ostiraleko normalen bokatu daten da. Bai, eta ze egiten dute, landaketa eremu bakarreko kafeak, edo propio landatu, nahaztu, hemengoak, orkiston azieza dakate eta hemengoak gotzotasuna, orduan. Ez, oaingoz, haidea monobarietalak edo leku hortakuk, txuste, desberdinak, astero desberdinak egoten dira. Etiopia, igual Guatemala, igual Peru, badaude desberdinak, mino, poltsa bakoitzen dihu leku hortako kafian. Oso, no? Kontuatuna, Kolombia dakagula gu kafea eta Kolombia, eta gero kafeteroen artean Kolombia ez dela hain ohikoa, igual, ez dakit. Kolombia baino, esango nuke Brasil zeago dela. Fama gutxi jo duna, baina kafe hobia egiten duna. Leheno ez dugu esplikatu, nino bado beste tresna bat, guk kafia hemen berdintzen dugu. Urbildu ingo dut. Bai. Ikusi dut. Horratz batzu dira. Egiten dugu horraztu, bai? Honek iman badu. Baina, holako asko daude desberdinak bai, Nik dakat ja hau, mino. Eta egiten duna da, dena uniforme separatu. Bale? Gero, pixkat, berdindu eta tanpeatzeko. Mino, horrazi hauek, hortako balio dute. Dena berdintzeko. Hau tresna nahiko aurreratua da, mino berez, molakoak inibiltzen gara. Holako horrazi batekin, dena horraztu, eta listo. Gogora gazten dit, te matxakin baitare beste... Bai ez, bambuzko... Badao baitare holako zepilotxo bat, iskat, bizarra egiteko, espuma sortzeko daun zea hori bezala. Honek egiten du hori, dena uniforme banatu. Aber, zetzen dugu. Jarriko. Ura lehenokoa oztuko zen pixkat, baina, gehiagire ez. Bain bakizu, gure suskriptore youtuber zeak, kafezaleak aidiela esaten sakrilegioa da, ze horrek 76 grado eukiko ditu. Segun zenbat prentsatzen dugun, o zenbat ehotzen dugun kafia, hemen inberden indarra, handiagoa o txikiagoa da, ura pasatzeko gu eskuzaiga. Hemen 9 bar makinatan jartzen du, gu gaiga ematen. Ojo. Bueno, bigarrena. A ver. Eta hau, Guinnessak eta bezala, espuma
kin bezala ateatzen da, eta gero gutxitzen juten da, ze suposatzen da, ean berdela... Ez, berez, ean berdena da, kafea berua, ez hotza. Orduan, espuma jaisten jongo da, batzuk lodixiagoa dute, besti gutxixo, ulertua dakat, dela kafea gero eta fresko egon, espuma gehiago atetzen dula. Bai? Bai, lehenokoa baino azidoa go, iruditzen zait, da hola? Bukaeran. Honek, okerrezpana, limoia daka. Igual, sumatu jot. Oan, esan ez, baina... Ez, bada. Bai. Tueste espresso, ez dakit horrek ze esan nahi duen, badakit badaudela tueste mota desberdinak. Suposatu, azkar egingo zela, eta gero, hoi da, lavado hartzen duena. Hoi izaten da, Eta gero galleta de chocolate. Hori ja, galleta de chocolate, marketinga izan datek ere, bai, Bueno, niri adibidez, erosteakoan, bai bilatzen ditu dela, galleta de chocolate horrek erakarriko ninduke, adibidez, limoia, bere hortan jartzen duenak enituzke erosiko. Hemen kasu honetan, bidali egin digute, esango nuke suskripzioa da, orduan kafesik egiten duna da, bidali berak, eta bere etiketa propioa ere jartzen dio, alegia bere ustez kategoria batetik gora badaola, eta hori, beti bezala, zerbeza artesanalak egiten dituzten bezala, gustatuko zaitu gehiago edo gutxio, baina, zoaz, zer gustatzen zaizun ere deskubritzen, eta fase honetan egia esan, oso ondo. Nere, lehenengo erosketa izan zen, kafea saltzen zuten denda batean, errenterian. Bai, kikaran. Eta bertan eman ziaten Kolonbiako bat, esan zen, hasteko hau. Eta izan zen, probatu nun, eta, kafea da. Eta gero hauekin hasi nintzenean, esan, ostras, ze gora bera. Kikarakoak behaiek tostatzen dute bai, Baitaren. Lehen sakona esan dugu, baina hauek berdin. Ni urte batzutan ara joten nintzen. Eta ikusten juzu zakuak, Kolonbiatik iritsi berria, eta behaiek tostatzen dute, beharran arabera. Azkenekoa Peru. Gero eta gogo gehiago dakat Perura juteko. Datu interesantea. Tostatu dute 2025ko abuztuaren 25ean. Abitu, Bai, orduan, hau... Zarra, ne ustez. Zarra. Guk hemen hartzen duguna da, erosten dugu tostatu den hastian, bertan, eta berez Javi, dela sakonako Javi izan da, kafe... nola dia, hauek? Barista, Espainiko barista honena zegitzen bat aldiz. Baristak alare, kafea nola serbitzen duten da nagusik ez? Hortan eona izango du. Ez, Javik esaten du, tostatuta bi astetara egoten dela. Bere honenien. Prozesu bera ingo dugu, pixatu. Vale. Zean, volumenagatik bakarrik ikusten da, hemen kafe gehiago daola Nespressoko kapsula batean baino. 9 gramo dituzten. Nespressokoak 9 gramo. Erdila. Kafean erdilakin lortzen dute. Eta kontutan hartuta erdilare ez dela kafea igual. Erdilan erdila. 20 gramo kafe eukiko genituzke, kasu honetan. Pixka gehiago.
baina asko abultatzen du, orduan, bueno, ingo dugu. Hau geixo kostatuko da atetzen. Bai. Baina, bueno. Esfortzua ezin da nabaritu zeatik, kamaratik, baina... Pixka geixo bai, eta polikillo geixen da. Kopuru gehiago bete dugu kazilua, eta prentxatu gare geixo da. Orduan, honek igual apar gehiago bateko du, eskumita geixo. Ez dut ikusten, Bai, bada... Kamarero izan din guztia jakingo dute hor. Daola neurri bat, kafia aguadua ateratzea, urtsu-urtsua ateratzetik, ateratzea... Bai. Asko betetzen baldin badezu, makinak berak botatzen du ura, baina ez da ateatzen. Orduan, ez du filtratzen. Eta txantxa bat, eta... Honek, krema ate du, Nik nahi dut oantxe egin dutena. Hola, prozesu hau, pixka geixo kostatzea. Espezialidadeko kafeterakin bai, egiten dutena da, kafe berri bat ekartzen duten aldiro, 2, 3, 4 kafe botatzeko. Proba, pixatu, probatu, ez 18 gramo ez hau 19ekin. Eotu 1,1 ez, bira, ez prozesuoi, initen dute, kafioik ez dute balio ezertako, mire, dakazu kafe hortako puntxun. Eta orduan, lehenengo bezerua iristen deneako, esakto do, eta beti do esakto. Temporizadoria jartzen jote, zenbat eotu berdun, orduan, bueno, prozesu hoi. Erotu eta eotu... Bino, gero 2,83 euroko horratu berduten kafea da, orduan. Perfecto, emerdo, bai. Olako kafeteriak, tabakaleran badakit bat daula, leheno unibertsiadian zeuden. Bai, bian nahi diaik, bai. Ordo, gero, Donostin beste 3 edo 4 badaude, fitxatuta daudenak, Coffee Trip aplikazio bat bado, kafearen bidaia do, eta hoi do mundu guztiko espezialidade kafeko dendak dauden lekuak. Mino, asko daude ez daudenak hor. Baina, tabakelerakuk bereziki mimoa jartzen jola iritzen. Joshua. Nio azidua da, hemen iten du batzutan. Tik. Nei gustatzen hau, Nik gustut. Gero bateko zaiut neria. Vale. Fuera de cámaras. Makina ere desberdina da. Gero grabatu nahi da, toma batzuk. Aroa probatu nahi zu? Bai. So kafe goxua da. Aroa ere hemen dago, Gu aguantatzen. Vale. Bueno, izango liake zea bakarrik ikusteko honek dudaigabe krema gehien sortu duna izan da eta haue bilek nahiko antzeko gelditu dira, alegia peruarra bai, eta segurazki ere bai prentsatzeko zea hoi, hobeto pasada ura, eta ez igual harinegi pasadela beste bitan, esate dizut, hau oso manuala da, 2 kafe berdin ateatzea zaila izango da. Beste beste makinak jartzen txuzunean esakto zenbat egotu eta zenbat denbora hor iketenak igualak eta berko luketa. Bai. Nik aukeran hau. Bai, ni ere bai. Horren alde hau zein genuen, manzana asada, cereza eta azúcar rubia. Azúcar rubia zer den bera ere ez dakit. Azúcar moreno. Bai, kontrako, refinatu alegia. Bai, betiko azukre txuila, pues. Ez que Latinoamerikanetan nola eukitzen duten panela, ezakitze, eta nik, adibidez, azukrea bai, azúcar moreno
nik antzeko gegila da batzutan azukar moreno bezala saltzen digutena, dela azukre txurila tintatua, orduan ez da berresa. Azukar de caña, ez? Azukar de caña. Hola beharko luke. Badao, sirope moduan ere, panela dago guk ez dugu erabiltzen, bueno. Altura, Ja, altura gehiena. Gehiena. Eta kosetxa 2024. Horrek? Mino, hoi ingo zuten hartu, ez? Aliak jaso, gero ez dakit denborak asko influitzen duen, ze lehortu inberko du. Lehenbizik kafian frutua jaso, eta gero lehortu iten da, eta ja tostatu da, ez? Eta tostatu bai dela hoi, abuztuako 25, hilabete bat pasada. Ez dakit. Horrekin harritu, ni hainitzen zate bitu ze freskoa da, eta ikusi dut. Hau dugu. Noiz ehotzen den. Hemen dakagun guk. Bueno, hoi abuztuako 25. Bai. Abuztuako 26. Vale? Hortan irabazin. Denbora dijo, hemen. Bai. Bai, eta segurazki guri hau zerbitu digute ja 2 aste dara. Duela 2 aste. Uie. Bai, hau da Ruandako kafe bat. Honek dulce de melón con notas a chocolate. Jo, bai. A priori hor azido askoz gutxiago dao. Vale. 100 euro da segurazki tribua. Eta Uie izango da herrialdia eta Ruanda. Hemen jartzen du, café en grano de tueste natural, consumo preferente 4 meses después de la fecha de tueste. Vale, oso garaiz daude, eta ez du hainbeste iragoa. Vale. Bueno, oso ondo, mil esker. Guaineak utxiko beste makina. Oia, kamarak itzaleko ditugu eta ingo dugu laugarrenan bastaketa. Vale, bueno, hurrengo aste arte. Venga.